Euskadin modan jarri den droga berri bati buruz hitz egin nahi dizuegu ondoren. Ez da berez berria, baina ertzaintzaren arabera bere kontsumoa areagotu eginda. Kokaina arrosa edo tusi deitzen diote. Arrosa deitzen zaio elikagaiei botatzen zaien kolorante arrosa bat daramalako, baina izena ez da erabat zuzena. Ez baita kokaina mota bat, beste osagai batzuk ditu. Horien artean BCB izeneko bat. Inglesez esan da 2CB, horregatik tusi bezala ezaguna da. Droga hori jakina aisialdiari lotuta dago eta kokaina baina zertxo bait garestiagoa da, 100 eurotan. Gure kaleetan dabil eta kezka sortu du. Irungo ertzainetxeak azken operazioetan atzemandako drogak erakutsi dizkigu. Logo desberdinak dauzkate jarrita alijo berdinai. Trafikatzaileek droga markatu egiten dute. Orduan badakite saltzeakon, zer dauken saltzea ona, txarragoa, erdipurdi. Marihuana eta jaxixa dira gehien atzematen diren drogak, baina kokaina konfiskatzeak biderkatu egin dira. Urtarrileko azken operazio handian, 600 kilo kokaina konfiskatu zituzten. Auto bat, lanzadera bezala, abisatzen diguna bigarren autoari, eta bigarrengo autori, ez gendun espera autokarabana bat izango zenik, ez? Baina duen eraginagatik, droga hau da orain ertzaintzaren kezka nagusi. Eta bai azken aldi hontan sarrera berri bat ikusi dugu tusi aldea, ez? Bere eragina oso larria da. Tusi edo kokaina larrosa, MDMA, ketamina eta kafeina nahasketa. Kokaina 60 euro, 50 euro tarte hortan baldin badago ostea, hau iristen da 100 euro arte. Trafikatzaileek etxeetan egiten duten nahasketa. Aisialdian kontsuma igo da gazteen artean, eta delitu batzuekin lotura duela dio ertzaintzak. Eta ikusten egiala eragin zuzena daukala beste delitu batzukin, ez? Lesio larriekin, amenazokin, hilketakin.